zer moduz ari zarete? Zer? A ver, zer? Vale, bueno, niri galderak egitea asko gustatzen zait. Eta galdera bat daukat zuentzat. Zenbat multil daude beti zu taldean? Eta badakizu nongoak diren? A ber, nongoak dira? Bueno, orain ikusiko duzuen nolakoak diren Zumaiko mutilak. Beraie, Mikel eta Jon dira, txalo bero bat beraientzat! Bularretako akabo, jendea jakin ezkero